Hemen txenabil, urpiskatero izait, tale hortzen, txukun eta garbi, ibili bihar da. Bueno, ni ustet nahiko lehortu deula. Hau mentxotzuko deu, eta banoa zuka... Ostra, hau nahiko irristak hor dago, Egia zan honek izotz pista bat emateu, Me katxiz lamar. Egarra dakau. Bakizu ze, hostuna hostera, eta okina labera, bani joa zukaldea. Eguerdion lagunak, hemen txiraka dana pres gonbidatua falta zaite tortzeko. Baina ustez bat horrela. Euken jauna. Kontuz, guantxe bustiet eta txirristak hor dago hau, Iretza ikudu ikan, ez da? Igual zaik. Oituta nago, bai, lasai. Bueno, hasi hemen orduan piru eta batzuk iten, ose, Nahi bai. Ai, ama. Bueno, hemen txiraka, euken. Badakizu, guantxe izan da, Espainiako... Junior txapelduna, bai. Junior txapelduna, izotz gainian, ez da, artistikoa. Eta guain badijua munduko txapelan bila. Adi lagunak, ez da gutxi, indarra mamerdio gaur jaten. Jaten zemuz moldatzeaiz. Jaten ondo, bai. Zukaldian? Zukaldian ezain ondo. Me katxiz lamar. Bueno, guantxe ikusiko dauz zemuz ibiltzean. Bueno, lagunak eta euken, esango jan nundin noa ibilgo gaituken gaurko errezetakin, bale? Bueno, ingo ditugu haragi bola batzuk bereziak. Zergatikan, ingo deu, gurinetan tipulak ondo goxatu. Behin goxatuta daudenian, botako ditugu bertara piperrak. Gero, urdai azpikoa ondo txikituta. Ondoren, haragila, 3 buelta emango eskilou, piperra, pipermina, eta geho ingo deuna da. Nasketa hori guztiakin bexamelantzeko bat. Botako deu irina, sukaldatuko deu pixkat irina, gatza puntua jarriko deu, gutxi botako deu, sebatikan badaka, urdai azpikoa. Orduan bere gatza puntu emango urdai azpikoa. Eta ja, esniakin jungo gea, bexamelantzeko bat ingo deu, eta ingo deu ontzi baten jarri, eta utzi ostutzen. Behin ostra da honian, ingo deu hemen irinetik pasa, eta nasketa hau prestatuko deu. Hemen dakau, garagardua, ura, arto irina, irina, garilana eta legamia. Nasketa bat ingo deu, ara bolak hemendi pasako ditugu, bertan pasa eta prejitu ingo ditugu. Eta hoi, nun jarriko deu? Tomate saltza beretsi baten gainean. Tomate saltza iteko ingo ditugu. Geresi tomatek zuritu, behin eskaldatuta geho ingo ditugu goxatu batzuitan, botako dio eskaila pixkat, eta hoi izango tomate saltza gure haragi bolan azpin jarriko deuna. Baina hoi gutxi balitz, ingo deu patata batzuk krematuak gurinetan, gaztan, esne eta esne gainan. Nola ingo deu? Patatak egoziko ditugu, geho, lapiko batea sartuko deu gurina, gazta, esnia eta esne gaina, krematuko deu hori, eta gainean botako deu ja patata pure inda birrinduta. Eta hori izango da, lagungarri gure haragi bola bejateko. Ongi? Hazelana. Itxura hona, lan asko. Lasai jungo ditu, mantxo, bale? Eta lan erresa jarrikoit. Zuritzen patatak erraz, ez da? Saiatuko naiz. Nola saiatuko naiz? Espero tamak bronka ez botatzea. Seguru ez. Gaina bazekiati, kanpo nahola ikasle bezala, eta zoze janberko, ez da? Ze prestatzen dejateko. Taperrazko amatean dituk. Taperrazko prestatzen dituk. Denbora horrezteko. Bueno, ekin horrei, ni tipula jarriko igoxatzen, eta aldi berian kontatu berdiguk, ire ibilbidia. Bereziak ire, bueno, ez dek berezia, Donostin badakago txuri urdin, pentsatziat bertan hasiko itzala, ez da? Bai, txikitatik 17 urte izan arte beti txuri urdin izotz pistan entrenatu izan dut. Eta hori azkenean txikitan kurtsillotan, ume askok bezala. Eta, bueno, 8 urtekin ja iristea puntua galdetzen zutela jokeia o patinaje artistikoa ingo zuen. Nik artistiko aukeratu nun, eta hortik onera arte. Zeona, eta nola izan nuen lehen da biziko urratza? Jungo ditu pausu. Zenbat urtekin jarrituan aurrengo aldeziri patinak? 3 urtekin. 3 urtetxokin?
Ai, ama, hitzeiten justu eukin da. Eta zemuz kontzuan esperientzia hori. Negarre esatera nintzen pistatik. Netan, orduan, Gurasoen eta ideia- gogoratzea izo gurasoek kontatu ie. Gurasoek kontatu ziaten, baina gero 5 urtekin, nire arrebak 3 urte bete zitunean hor ja bai pistara eraman eta gustatu omen zitzaidan. Nire arrebari ere 3 urtekin gustatu omen zitzaion. Eta hortik onera arte. Orduan, arreba eta bilok ibiltze zeate? Bai, Beare bai artistikoan ibiltzen da? bai. Bai, ze ona. Lehen urtera arte ere txapelketak egiten ibili izan da, nera arreba. Eta noiz behinka ere bikoteka zerbait prestatu izan dugu, Bai, batez ere exhibiziontzat edo txapelketak beti bakarrik. Hori da, izot gaineko patiganaje artistikoa, bueno, bakarretan asko, baina bikoteka asko iten dare bai, ez da? Bai, azkenean bikotekakoa eta bakarkakoa dago, patinaje artistikoan. Vale. Eta, bueno, guk bakarka konpetitu izan dugu beti, baina bikoteka ere gauzaren bat prestatzea polita. Azkenean arrebakin, Ezin hobe. Ondo ulertuko zate eta bronka batzuk ere botako zate, ez da? Lehen gehiago, orain Lehen gehiago, gutxio. Txikitan gehiago. Ondo, zion. Bueno, eta zezan bernian, euken. Gero esan dek, 8 urtekin esan zila, o arre oso nedik esan, o alde bateak joan ire patinakin, o beste aldeak, ez da? Bai. Zer bi aukera zian, bat artistikoa eta bestia hokeian ibiltzia, ez da? Hori bai. Vale. Zeratik aukeratu guan artistikoa? Nik ere galdera berdina dakat buruan. Nik uste etxean noiz behinka artistikoa izaten genula, telebistan jarrita hor, eta nik uste horrekin azkenean ikusi izanagatik edo, agian balagunen batekin edo ere komentatu genuen, eta pentsatu genuen, artistikora apuntatuko gea. Vale. Eta hori, nik uste hola pixka dausa izan zala. Eta adibidez, zure gurasok eraman zuela bai ire arre bai, behaiek ibilitako hasian bai? Nere arreba txikiagoa da, eta orduan nerekin batera izan, eta gero nahi txiki bat dakat 6 urte txikiago dena, baina ark patinajea probatu eta 3 hilabetera. Ni hemendik bani joa. Baina adibidez, orduan, zure gurasoak ano eta onduan bizi zeate? Bai. Vale. Handik etorri izan historia, azkenean 3 urtekin estraeskolar bat edo bilari ziren. Vale. Eta aukera gutxi daude 3 urtekin, eta pista gertu izan da, hori. Bertara jun, da ezin jobe. Vale. Eta, 8 urtekin, urratz hori hartu aukeratu zenunian ja artistiko aitea, asko aldatu zen zure izot gainen ibiltzeko era? Nola aldatu zian zure entrenamenduak, ibiltzeko era? Azkenean 8 urte arte, jokuak bakarrik dira, lagunekin ondo pasa, eta hor ja pixkat artistikoan sartzerakoan, ariketa motak ezberdinak dira, eta entrenamendu ja pixkat serioagoak hasten dira izaten. Eta nik uste hor, 8 urtekin lehen txapelketa edo elkarketa eskolarrak eukizan genitun, eta 11 urtekin ja Espainiako lehenengo txapelketa. Vale, eta nola junduan aurrenengo txapelketa? Izen bat urtekin, 11 urtekin izan dek? 11 urtekin. 11 urtekin, da zen nun izan zan txapelketa hori? Logroñon. Logroñon, eta nola juntzan? Ondo, nik uste hor, ez dakit, 8garren, 10garren postu bat lortuko nun, eta hortik nik uste beti goraka ibili izan naizela, lehen urtean hori junior mailan irabaztea lortu izan nun, eta urten seniorren egin dudan lehen urtea izan da, hor maila aldaketa dago adinagatik. Eta zen muzkunda? Oso ondo, aurten lehen Espainiako txapelketan 3garren postua lortu dut. Absolutuan, esango genuen ja? Bai, absolutuan ja, lehen maila eta din guztien artean. Nola dia txapelketa horiek, nola azten dia, nola kudeatzen dia txapelketa horiek? Zein bihar dezu bertan, badakit txiri bueltak inberditu zuela, dotore ibili, baina ez dakit hola, ze puntuatzen du eze aski? Guk azkenean txapelketarako prestatzen duguna, dira bi programa edo deitzen diaguna, azkenean jendeak ulertzeko koreografiak, gure salto eta historioekin, eta txapelketan bi egite ditugu, bat motxa deitzen diaguna eta bestea luzea. Batean azkenean, bestean baino gauza gehiago egite ditugu. Eta bien puntuen batura da gero hor sailkapena ematen diguna. Eta epaiek azkenean bidatze dutena da egite ditugun salto eta piruetak, bizotz gainean horrek puntuazio bat du, eta beste aldetik gure artistiko edo espresibitatea, patinatzean dugun abiadura, azkenean epaileak hortarako daude. Gauza desberdinak hartzen dira kontuan orduan. Zein da zure puntu fuertia? Dotore ibiltzia, askar jutia, piru eta galantak itia? Nik uste nahiko orekatu nabilela izotzean, azkenean gustatzen zait dantza egitea eta jendearen aurrean gauzak aurkeztea. Eta gero saltoekin eta maila honen nabil, egia da gero
mundu mailan zaila dela, eta lehen urtean adibidez, junior mailan munduko txapelketa izan nuen, eta maila oso altua zen. 28. postua lortu nuen, azkenean beste lurraldetan ere maila altuago. Mundutik 28. Pozik, bai. Pozik egoteko, bai. Eta ire aukera, esan dek, guain munduko txapelketan bila guala, o guain munduko txapelketan parte harteako zu, o aurrena Europako guain berdezu, o nola dijoa historia? Momentuz, izan dudan esperientziarik politenan ikuste urtarrian izan dela, munduko joko unibertsitarioak izan zirelako. Joko olimpikoak izango balira bezala, baina unibertsitatera dijoan jendearen artean. Eta kriston esperientzia izan zen, Nueva Yorken dagoen, inguruan dagoen herri txiki batean. Esan behar nizun, hori oso amerikanua da, basketeko unibertsitarioak eta golfeko unibertsitarioak. Gure kasuan neguko jokoak ziren, eta azkenean kurlina, izotz gaineko abiadura, patinajea, eskia eta olako kirolak zeuden, baina ambientea pasada bat izan zen, eta hor ja bazkenean munduan dagoen nivela ere ikusi ahal izan nuen. Baina momentuz munduko txapelketara joateko nik uste pausu batzuk falta direla oraindik, eta hori azkenean Espainian lehen postua lortuko banu senior mailan, hor ja bai lortuko nukela sailkapena Europako eta munduko txapelketara orduan. Ze ona. Eta bueno, ikusiekenian munduko txapelketan, oain buru belarri zoazela munduko txapelan bila, ikusi desunakin zezatezun, nionean iritsi aldet, edo ze irutu zaik. Nik uste nizan bar naizela lehena aldet esaten, ze azkenean nik ez badut posible ikusten, burua bera etortze zaik eta... Hori seguru, ni lehena izan bar naiz. Eta zaila dago, baina nik hortako lan ingoet. Espero bronka ez botatzea, desastre bat naiz, patatak zuritzen. Ondo aiai, txirriki txarraka. Ama flipatzen nahikoa, telebista ikusten, esate izute, Bueno, flipatzia, ondo ziogori. Hemen ingo jauna eguain nauek, azkarrago egosteko, ingo deuna da, hola, gajo batzutanin, eta jarriko dugu uretan egosten, gero pasapuretikan pasatzeko. Ezin jo, behin dituki. Patatak ingo dituk etxian, patata perjitu batzu noiz benka, ez da? Gutxi? Gutxi. Me katxila marri, ia izi artista. Bueno, jarriko jauna hemen ura martxan, eta bertara botako dugu patatak eosteko. Bueno, hemen txeura jarri, bale, hor patata salak bera bota, euken. Primeran. Bale, oidek, eta aia jarriko dugu patata gobe martxan. Eta bitartian jungo gea, erreportai bat ikustea. Hemen txe Donostira, jatetxe batea jungo gea, eta bertan prestatu igue, eundoko entrekula. Ikusiko zu eze gauza erra. Aguretatik pasa, eta bertan sartu betu. Guantxe gatoz. Eguerdi on, Joseba. Iban eta Maite gara, Donostiatik, eta gaur gure jatetxea aurkeztuko nahi dizuegu. Tres Reyes Hoteletik, Alea Salad and Rice Bar. Ongi etorri. Alea Salad and Rice Bar orain dela urtebete ireki zen, Miramon auzoan gaude kokatuta, naturaren erdian ikusten duzuen bezala. Gure jatetxea oso leku aproposa da, ospakizun handiak egiteko, jaunartzeak, jaiotzak, ezkontza txikiak, leku oso atxaina delako. Alea jatetxean eskaintzen dugun sukaldaritza tradizionala ikutu modernu batekin da. Gure berezitasuna arroza eta entsalada bufeta dira. Astelehenetik igandera eguneko menua eskaintzen dugu eta astero aldatu egiten dugu. Gure historia jakin da gero, gure errezeta ikustera joango gara. Hemen dugu Arianna, gure sukaldari burua, eta gaurko errezeta entrekula, mojo berdea eta patata krokanteak izango da. Errezeta goxo hau prestatzeko, osaiak dira, gure protagonista nabarmena gaur entrekula da, hemen dugula. Gero, mojo berdea prestatzeko zilantroa, olioa, ozpina, gatza, baratxuria eta kominoa. Eta patata krokanteak egiteko, patatak eta gurin espeziaduna. Eta errezeta azteko mojo berdearekin hasiko gera, hemen ditugu osai guztiak nahastuko ditugu azteko. Entrekularen errezeta nahiko berria da guretzat, Ariannaren errezeta da, eta espero dugu asko gustatzea jendeari. Jarraitzeko, entrekularekin, lehenengo pausoa salmueran ipintzen dugu ordu bete, ondoren markatu egiten dugu plantxan, txalaren diafragmatik datorren haragi pieza da. Pieza ez ezaguna da. Kolore gorri bizia eta oso mamitsua du. Ezagutzen zaio harakin azpizuna bezala ere, beraiek kontsumitzeko gordetzen baitzuten.
eta azkeneko pausoa labean ipintzen dugu 4-5 minutu erretzeko. Alearen produktuak kalitatezkoak dira, bertako produktuak eta garaiekoak. Eta gure patata krokanteak egiteko zapaldu egiten ditugu, gero labean ipintzen ditugu kurruskatzeko eta gero plantxan gurinarekin. Plater honez gain, gure entsalada bufeta arrakasta handia izaten du eta arroza oso garrantzi handia du. Astero arroz mota aldatzen dugu eta asko gustatzen da. Badaukagu dena prest eta orain hasiko gera gure entrekula zatitzen. Bueno, Joseba, hemen duzu gaurko gure platera, espero dut gustatu izatea eta badakizu dastatzera etorri nahi baduzu, non gauden, Alea Salat Anraiz Barrean. Agur! Haupa Maite eta haupa Iban, ze itxura indunak, Ai, ama, egia zan, goxatzeko mugua bene-benetan. Laun bat egin junarea eta gora zuek. Bueno, bezarka da hondi bat eta gurian jarraituko dugu. Hemen dazkau, tipulak, ja erdi goxatuta, utziko jo pixka gehiago goxatzen, bitartian jugu naiz piperra garbitzen, urdai azpikoa mosten, eta hoi martxan jartzen. Ta zuk, hasiko zea, garesi tomatekin saltsa prestatzeko, txukun jartzen. Esan dut eskaldatu ingoitu gula, baina ni ustez, sala finak hain da, hola ondo behatuko ala. Baratzu ja zuritzen zemuz. Ondo. Ondo? Hori errexago, ez? Venga, zuritu bi ale, eta gero ja tomatekin jungo beha. Aurrena hau jarriko dugu martxan, bale? Hemen dazkazu bi aliak zuritu, eta lauki txikitanin, bale? Hoi zure kontu, eta ni esan bezala, piperra garbitu, eta honekin jarriko naiz. Zuritu eta moztu o zuritu bakarrik? Bai, zuritu eta moztu. Zuritu eta moztu, lapiko ateako jat, eta ja, lapiko hontan hasiko gaituk, hemen marmela dantzeko bat ingo dugu, gola tomate txoiekin, bale? Bueno, kontatu iguk, nola iten dituzu adibes koreografiak eta historia hauedanak? Ire kontu dituk, Mister Badakak, o norbait entrenatzaile bat, edo zenek kudeatzen dik hau? Nik uste azkenean entrenatzaile edo koreografiak prestatzen dituen norbaitekin egiten dela. Zure kasuan nola da? Nire kasuan nire entrenatzaileak egite ditu koreografiak, baina noiz baiten ere egin izan ditut programa batzuk, beste entrenatzaile batzukin azkenean koreografiak prestatzen dituen jendez berdinago. Vale. Osa, igual da zudakazu entrenatzaile bat, eta daude beste batzuk koreografetan espezializatuak, Ba, iala da, azkenean entrenatzaile batzuko beak dira gauzatzutan, o bestetan. Hasiera beti musika aukeratzea da, hori... Vale. Musika, nola aukeratzea musika? Naizuna aldezu garri? Zugar badakazu metalika jartzia derrepente oso klasikoa izan behar du. Helburua ikuslei gustatzea izan behar du, eta epailei batez ere orduan hor kontu zibili bargera. Vale. Baina nik uste entrenatzailean eta bion artean erabakitzen dugun zerbait dela. Zure gustokoa izatea musika hori? Edo zure dantzarako gustokoa da, edo zure gustokoa da, desberdina da? Nik uste garrantzitsua dela, eren ere gustokoa izatea azkenean. Egunero 1000 aldiz egin barkatu zen bat zatitan moztu behar dut. Ba, hori nola lauki txikitan, eta ingo dugu oliotan jarri. Aurrenak kendu azalauak emendikan, ez nastutzeko dena. Vale, pixka gehiago, pixka txikiagoak, vale? Vale. Venga, ire kontu. Ba, azkenean gustoko izan behar dut. Bai, gustoa sentitu beharra izelako. Egunero 2-3 aldiz egin behar badet, bestela hilabetean ja nekatuta egongo nintzateke. Abesti, tokatuko zaizu noiz benka abestien bat jarri eta hainbeste aldeetak igual parrandan o irratian zabe abesti hori entzutezu eta boa, ke pesauz, Nik uste musika mota normalean ezberdina izaten dela, pixkat lasaiagoak izaten dirala, baina denetatik dago. Lehen gortean adibidez, Eye of the Tiger edo horrelako abestiren bat egin nun, eta horiek bai irratian entzun barritugula noiz benka. Abesti hori, zenbat iraun behar du? Zenbat, lehen esan dezu 3 minutu, o ez dakit esan diazun? Programa motxa eta luzea komentatu egu, motxak 2:45 inguru, eta luzeak pixka gehiago, 3 minutu terdi. Demora ez dirudi desberdintasun gehiagi, baina azkenean batean adibidez hola errex ikusteko 3 salto egite ditugu, eta bestean 7, orduan guretzat... Desente gehiago, ja, ez da? Bai. Vale. Eta saltoiek, zein da zure saltoik potentiena? Zenbat buelta eman dituzu airian? Nik gehien egin izan detena 3 buelta aterdi dira. 3 buelta eta erdi? Bai. Ai, ama. Eta hori ze, koltsoneta gabe? Koltsoneta gabe, patinak erabiliz, eta labanen gainean salto egin da. Ai, la letxe, ona. Eskerrak ez aizen elurretan junda, horietako salto handi batean zema, da 15 buelta mangoituan, Elurretan ibili naiz, baina beldurra emate eta inbeste salto ditea. Ai, ama, 3 buelta eta erdi. Ez que hor zuazten velozidadian inergia horrekin ateatzen zaten nian airian, hemen eman aldekin, zenbat iteazkak hemen geldikan atea eta buelta eman?
Hola geldirik pare bat, eta abiadura pixkat hartuta gehiago. Pare bat itituk, rinintza pare bat. Pare bat buelta rinnitzak. Espero ez errez puskatzea kontu zibiliko naiz. Hola bat terdi, eske bildurra emateit pixka dena botatzea. Bat erdi eta ze fin indiken, Ematiko la salto txiki bat indikela eta ja bat eta erdi. Ni bat iteiat eta hola erdizka eroitzen hauk. Baina bai, lekuakin bio hiru buelta ere lurrean egin ditzake. Bai, bio hiru buelta, Ai, ama. Eta hoi adibidez nola entrenatzen dek? Ik lur normalian entrenatzen dek eta gero praktikan jartzeituk izotzian, edo izotzian iteituk entrenamentu guztik? Nik uste bi aukerak batera lantzen ditugula, azkenean koreografia lurrean ere besoen mugimendua, begiradak eta dena landu dezakegu, baina lan gehiena izotz gainean da, orduan hasieran igual bai pixkat papera eta boligrafo hartu, eta esan bida, mendik ibiliko gea, pixkat ibilbidea egin, eskema hau izango da, eta gero dena izotz gainean probatu eta koreografia prestatzea. Eta hori dena entrenatzaileak initen dek, ezta? Bai, hori da. Eta adibidez, beti berdinatea berdik, ibatzutan hor improvisatu inbiar dek, ezta? Igual salto bat eta ikondo batetzen da urrengoa eseiz iristen, da improvisatzen aztea izor, ezta? Ni askotan pixkat musikakin mugitu egiten naiz, eta improvisatzea ere gustatzen zait, baina 2 segundu aurrean o 2 segundu atzean nagonean entrenatzaileek oiu egiten dit, bai, eta kriston bronka botatzeit. Nola izan daiteke posible 2 segundu atzean ibiltzea? Azkenean nik uste hor gakoa adaptatzen jakitea dela. Erori edo zutikan ondo horrela erortzean, desberdintasuna dago ere denboran, eta hor azkarrago ibili barga, motelago. Claro. Hori, egin bertitu segundu llega rapatu, o segundu llega aldu berriro... Hori, azkenean guk musika buruz ikasten dugu, eta jakin bar dugu segundu bat atzean, o segundu bat aurrean gauden. Ai, ama, earra. Eta saltuak ez dituk, egiten segundu bat atzian balimago zite, salto txikillo bat aurrein, edo lehenu egite saltua, ahi lekua itxi baino, nola kodeatzen dek? Nik uste lehentasuna saltoak ondo egiten datzala, orduan... Hor bai, ondo sarrera ondo hartu, salto egin, eta erortzean musika adi aurrean atzean zauden, eta pixkate azkarrago edo motelago ibili. Baina bai, azkenean mugimendu asko musikarekin batutzen saiatzen geha, azkenean kanpai bat entzuten bada horrostiko bat, edo zer gauza, eta bai. Gu etxian gaudenak eta ez deunak gehiagik ulertzen ez geha, igual gehiagik kontuatzen, baina hor juezak eta entrenatzaileak eta ikizan dekenak horiek azkar enteatzeituk, eta? Bai, azkenean garrantzitsua da, eta ematen dugun impresioa ere garrantzitsuena da. Claro, eta emateik lekuzkanpoa bilela, ez da? Hori da, eta azkenean salto bat hobe edo okerro egon daiteke, baina garrantzitsuena ere ondo aurkeztea eta epaiei ondo erakustea da. Eta, adibidez, zerrek balio du puntuazio gina, adibidez, salto bat alde batea, bestea sozitzen, demostia salto ona, baina beti berdin egiten baek. Nik uste desberdintasun errexena, airean ematen den buelta kopurua dela, eta hori kosta egiten du hasieran, baina nik uste jendeak telebistan gustora ikusten badu, pixkat fijatuz nabaritu daiteke, honek 2 buelta eman ditu airean, honek 4, jendea pixka galdu iten da, baina epaileak hor espezialistak dira, eta hor ibiltzen da normalean desberdintasun handiena, eta gerola berezitasun bezala, jendea asko gustatzen zaio igual, tontakeriak daudenean, adibidez, nik mortala egiten dut izotz gainean atzeraka, baina hori ezin daiteke egin, eta hori egin ezkero, penalizazioa dago. Benetan, zergatik? Jantzia, azken, arauak dira, eta dena oso klasikoa da, baina... Klasikoa da. Moldatu bargea, jantziak eta dena ere, azkenean, zerbait ondo jositaz badago, zerbait izotzera erortzen bada, horrere dena kontuz hartu bar dugu, modistarekin ere jantzia ondo prestatu, dena da garrantzitsua izotz gainean, dena. Ni gustazetik adibidez, hor, toda metxazu aztenean, da repente... Osea, Superman bat bezala pasate zeatenean, oi, asko gustatzen, eta gaina, nola jartzen zeaten luze hor, ez ni bezala, zera, matea dela. Bai, arabeska postura itzen diogu. Nola ditzen diozu, nola ditzen? Hanka hola altxatzen dugunean hori... Arabeska esan dek. Arabeska o inglesez camel deitzen diote, eta, bueno, alderantziz ere, izotzean gorputz guztia izotzera pegatu zola pasatzea ere aukera dago. Arrastaka zuaztela bezala. Earra. Azkenean olako mugimenduak egitea ere... Balekuak, ez da, danak gehitzen du, ez da? Dena da, bai. Ondo, bueno, bota badatzu jaunea, azalak eta horbera. Guztiak? Bai, guztiak. Hori goxatuko dugu pixkat, eta bertara botako ditugu geresi tomatiak. Geresi tomate horiek ingoituzu zatitu, bale? Bale, esan duen bezala, botako ditugu bera, holaxe, eta geresi tomate ingo jokenek lau zatitan ingoitugu. Pixkat bixiago egiteko, bale? Ingoitukenek errez, goitikan mosketa bat, eta bestia, hola, bale? Hole, behiz dindu pixka puskatzia, eta dana puretxo bat diteko da, bale? Venga, zure kontu hori.
Ondo. Eta esan dezuna, bueno, jaskeran esan dezuna, jaskera hori danak eta zenek aukeratzen ditu? Hore profesional badago, o zure amak esatizu, hagola jarri? Horrazkenean profesional bat dago musika entzun eta jantzia diseinatzen duena, eta gero entrenatzaileari ere gustatu behar zaio. Eta esan dezun bezala, nire kasuan amaren iritzia oso garrantzitsua da, jantzia aukeratzerako orduan. Vale. Ez que oso dotore jute zeate, ez da? Oso jantzioiek oso bereziak dira, ez da? Azkenean bakarkako kirola da, gu bakarrik gaude izotz gainean, eta azkenean ez da berdina txandalean atera edo jantzi dotore batekin joatea. Eta, bueno, gu ere oitzen gera, entrenamendutan eta noiz benka probatzea ditugu jantziak, eta guretzat, txandal batekin joatea bezala da. Osa, ja, elastikoak dira, komoduak dira jantzi horiek? Bai, azkenean... Toreruak emate zuet, batzutan, ez da? Igual toreruak ematen due zuen antza, ez dakit. Jantzi mota ezberdinak daude, baina denak daude prest, elastikoak izateia, eta bakeroak baino erosoago patinatzeko, bai. Hori seguro. Eta, adibidez, geore bai, patinak. Ze bereziak, enekinean zan takoiak ebaiz ezkaela, ez da hori ere bezala, eskarro ibiltzeko, txukuno ibiltzeko edo gorputza estilizatzeko. Nik uste askotan galdetu igutela, baina egia da takoia nahiko handia dela patinan, eta nik uste hor zerbait fisikoa edo egon bar dula, eta egiteitugun saltoak edo egiteko beharrezkoa dela. Azkenean belaunak nahiko behian eramate ditugu, eta garrantzitsua da ere mobilitate bihaukitzea, eta nik uste horretarako takoia beharrezkoa zela, eta hor jarri dute. Vale. Eta, bueno, ni txuri urdina jun naiz noizonez, baina han uste izkien patinak eta ez daka, eta koioiek, ez da? O badaka pixkat. Igual pixka badaka, Fijatu beharko naiz joaten naizen urrengoan, baina nik uste pixkat badakatela, azkenean hokeieko edo artistikoko patinak. Bota urdinak, ziala beti hola urdinantzeko batzuan txuri urdinen utzitakoak, zein ez da jun, gipuzkoar bat, txuri urdinea, eskolakin, edo leo lagunekin, egia esan plan mundiala da, neguan juteko area, patata batzu jan. Ni beti esate, plan mundiala dela eta gaina umeak, helduak edo norre ikasten azteko. Famili giruan, bai. Kurtxillotara ere apuntatu nahi badute azkenean, inoiz ez da berandu eta oso polita da. Nik uste beste kirol ezberdin bat egiteko aukera bikaina dela. Bai, zuk zein esango zenun zala adina proposa bertan hasteko? Bida, nik orain entrenatzen deten lekuan, Frantzian, klubean 700 pertsona inguru daude. 700? Eta gehiena helduak. Bai, Bun moduko bat dago eta garatuago dagon lekutan, helduak apuntatzen hasi dira eta ikusi dute, igual askok gimnasiora joatea, igual aspergarria dela, baina patinatzen ikastea, gustatzen omen zaie. Dantzaleko batea bezala, nik uste edozein adinekin joan daitekela. Azkenean egia da, txapelketan maila altuan ibili nahi badezu, geroz eta lehenago hasi, hobe. Eta Frantzian zer daude, gumaino aurreatu gogo historionekin? Nik uste geroz eta hegoalderago joan, geroz eta atzeratuago gaudela ere pixkat beroagatik gure kasuan eta neguko kirol gehienetan. Gela ez dago beste gela hemen, ez da? Hori da. Claro. Eta pixkat geroz eta iparralderago joan eta geroz eta pista gehiago. Bai, hemen dauden bezala surfista gehiago, gaude... Jala da. Frantzian pista gehiago daude eta Norvegiara joaten bazera barroka bat altxa eta izotz pista bat agertzen da. Karo. Eta adibidez, zu Frantzira zergatik juten zea? Han dagoelako garatu eta aurreatu daudelako historio honekin edo zergatikan? Nik beti hemen patinatu izan dut, hemengo izotz pistan, baina egia da ordutegi asko izateko eta entrenatzeko aukera proposak eukitzeko, pixkat beste aukera batzuk ere begiratu behar izan ditula, eta hasieran Bartzelonara joan nintzen, unibertsitatea asterakoan, baina lehen urtean izotz pista itxi ziguten. Bartzelona bezalako hiri handi batean, oraintzen bertan ez dago izotz pista eta hemen Donostin bai. Eta hori zer dela eta, etzan jendia juten, etzan azkera biltzen? Pista zarrazan eta arazoak eukizituzten eta itxi bar izan zuten. Orduan nik aprobetxatu nun Frantzian ezagutzen nun entrenatzaile batekin joateko eta berriz ere maila pixkat goraka egiteko. Eta nabil oso gustora. Ze ona. Zer da, entrenamentu pertsonala zurekin bakarri da, o bio hiru gazte zaudete, o nola iten dezue? Nik uste normalean izotzan entrenatzen dagunean 10 pertsona inguru edo ibiltzen gehala, batez ere maila antzekoa denean. Orokorrean, geroz eta maila bajoago izan, geroz eta jende gehiago daiteke izotzean, baina gu normalean hori. 5-10 pertsona inguru ibiltzen gehat, azkenean salto asko egite ditugu eta pixkat kontuz ibili bargea bata besteakin ez golperik ez emateko. Lesioikan eta golpeik hartuko zenun, ez da holako 3 buelta emateko rairian, baten eroiko zinan atzeaka. Beste norbaiten aurka, hola kolpe seriorik ez, baina ni bakarrik azkenean egunero erortzen geha, eta noiz benka badaude golpe... Buskatu zaizu ezurrikan, edo... Izotz gainean ez, kanpoan bai
pixkat puskatu zitzaidan, baina izotzan inoiz ez, egia da, igual koksisan erorita edo, aste batez edo goratzen ditugula... Ipurdiko minoiek, ez da? Bueno, ikusi, zue hau ze itxura hartzen nahi dan, behitu ze bexamel berezi indeun, azkenengo esne txorrota botako jot, vale? Eta igor tomatiare, listo, ez da? Bai. Oso ondo, bota hoi dena barroa, hau honea, eta hau honea, hone izan deuna azkenengo 3 bueltak eman, eta gaur hemen gaude, behitu tomilua daka hor, botako diola geho tomatiai, baino jungo gea, belarru zentxu gehiago ezautzea, gezali barrea. Ikusiko zu eseleku eharra, eta gaina ekologikoa. Oazen bertara, hau hemen utzikoet, ostutzen, gero bolatxoak inalizateko. Oantxarte. Kaixo Joseba, kaixo danoi, gaur hemen gaude, Ekodulatz mintegian, Arrasaten Gezali Barrauzuan. Nere Altuna eta Idurrera guren gara, eta gure proiektua azaldu behar dizuegu. Gure proiektua elkarlana hasi izan, gehien bat bixo geneukan nortua, eta, ikusten gauen, ez geneukala landara ekologikoa erosteko aukera oso hurbilekua. Hasi ginen bixok lanian arzteko udalan, forestal bezala, hasi ginen pentsetan, igual bixon artean olako proiektu o mintegi bat jarri algen duela. Eta hortik aurrera, izen zen hasi bixok erronka horretan. Eta egun baten, etorri zen hemen Aitameni ospitaleko arduradun batzuk, zaukiela hortu txikitxo bat, bertako pazientiekin. Eta hasi zen lan txikitxo bat, eurokin batera. Eta Aitamenik zaukon, hemen bertan leku bat, eta eskaini ziguten hemen jartzia, mintegisa. Ekodulatz mintegian gehien bat saltzen duguna da, horturako landare ekologikoak, baina baitxa ere dauko bizkantzan lorena, gero lore izontunak eta sukaldatzekoak ere. Bertara etortzen dien bezero gehienak, die portu txikitxo bat dituztenak, ero balkoian jartzean dituztenek edo lora batzuk, ero jangarrixak, eta baitxa ere ditugu edo sukaldari batzuk, edo bertako produktoriak. Honekin ja esautu duzue pixkat gure proiektua, eta orain Idurrek azalduko dutzue gure landare usaindun batzuk. Hemen ditugu lore usaindun batzuk, eta sailkatu ditugu bi satitan. Hasiko gineke sukaldatzeko landariekin. Adibidez, hemen goian eukiko gauen albaka. Albaka ikusten duzuenez kolore desberdinetakoa daz. Eta usain eta zapore desberdinetakoak. Gorreixa izango zen pixka garratzaua, eta berdia eukiko zauen ostua askozbe handiagoa eta finaua jateko. Hemen tipulina edo zebollino, hemen perexila, eta bestekaldian ostolan fintxuekin eneldo. Izokinakin asko erabiltzen dana. Hemen dauzkagu lore usaindunak, hemen egongo zien eguzki asko behar dutenak, hasiko ginak eskaiakin, edo tomillo, ezagun haua, egongo zien 2 klase, bat limoia, horiska dana, eta beste izango zen arrunta. Batez berabiliko gauen antibiotiko gisa, baina sukaldaritzan asko erabiltzen da gasak eta ekiditzeko. Ondua eukiko gauen izpilikua edo lavanda, sukaldaritzan erabiltzen da, Frantzian batez be asko erabiltzen da, reposteriak itxeko, baina guk hemen osasunerako erabiliko gauenez, erabiliko gauen lasaigarri gisa. Urrengo eukiko gauen erromerua, batez berabiliko gauen zirkulazio arazoen dako. Sukaldaritzan jendeak bai potajiakin eta beste gauza batzukin erabiltzen dau. Urrengoa izango zen salbia, hau erabili alda sukaldean, baina guk batez be erabiltzen dugu osasunerako. Honek lagunduko zuzkun, ahoko infekzioak eta entziak handitasun hori kentzen. Eta izerdi jarioa pixkat eukitzen bagau desorekatuta, baretu itxen dugu. Hartuko gauen ostotxo bat eta mastikatu edo infusinuan. Jendeak erabiltzen dago asko be menopausian arazoentzako eta hormona arazoentzako. Urrengoa izango zen, Luisa Belarra, honek dauko oso zapore goxua limoi zaporia. Erabiltzen da sukaldaritzan limoi puntu hori daukolako. Urrengoa izango zen poleo menta, oso ezaguna. Beste menta batekin jarraitzeko, hau izango zen hierbabuena edo menta marokan. Marrueko oso ezaguna teakin batera hartzen dalako, eta baitxa mojituak itxeko. Kontutan hartu bihou, hau erabili aurretik, ahotsetik asko sufritzen badou, ez hartzen, ze itxen duzkuna da pixkat gorritxu. Urrengoa izango zen tulsi edo albaka sakratua,
Hemen ez da oso ezaguna izan, baina pandemian gure artean jendea denbora asko eukizauen irakurtzeko, eta jende asko etortzen zen honen bila. Ez dauko albakan gustorik, naiz eta bere izena holan izan, itxenduzkuna da defentzak asko igo. Erabiliko gauen batez behin fusiotan, freskuan eta sikuan, edo gordini jan ensaladan. Bere alboan dauena Artemisa anua izango zen, oso mingotza da, eta itxenduzkuna da organismoa pixkat garbitu eta defentzak guztiz igo. Alergia kasutan eta erabiltzen da horregaitik. Bere atzian egongo zen valeriana, nahiko saguna da, bere onduan izango zen stevia. Stevia erabiliko zen azukrean ordezko bezala, freskuan edo sikuan, baina guretzako interesgarriena landare honena izango zen, bai kolesterola edo azukar altua daukogunean, jamiko gauen osto bat egunean. Oso goxua dau jateko, eta nik ustot errez jango gauela. Beraien aurrean egongo zen kamamila, lasaigarria da eta anturak ekiditzen ditu. Eta azkenik, lore oso interesantia, izango zen lore elektrikua. Bere loretxoa, petalo barik, olako bolatxo bada, hori marroizka, erabiliko gauen, ahoan sartzerakoan, itxenduzkuna da, deskarga txikitxo bat eman, eta ahoko gustodanak entzen duzku. Euki eskero, hortzetako mina edo olakoren bat be, erabili halko gauen, mina ekiditzeko. Bueno, gaurkoan ikusi gauen bezala, lore usaintxu batzuk esautu ditugu. Gehiago gure bozu esautzia, etorri zaitzese ekudalatxera, gesali barrengaz, arrasaten. Hemen itxengo gau. Agur! Hau Nerea eta hau Idurre, ze gauza txukuna, ze belar mota, ze leku txukuna, eta dena gudanok aberasteko. Eskerrik asko eta besarka da handi ba lagunak. Gurean jarraitu behar dugu, hemen dazkau patatak ia egosita. Hemen ingoekena dekeuken, gurina osoa bota. Parmesano gazta, erditik moztuko zu, azalaldia ez erabili, bestia, laukitxotan ingo zu eta bertara botako dugu. Eta botako zu, esne gaina eta esnia. Eta berotzen jarriko dugu. Eta behin, urtutzen danian gaztak eta guztik, pure patata, pasadoriakin hemen dakatela, gainetik botako dugu, eta ingo dugu pure patata bat dietantzako ez da honena, bale? Oso krematu egingo dugu, baina goxatzeko gauza eharra. Bueno, eta ni beste alde batetik, naiz bexamela hoia ostu zaigula, irineti, tempurati pasa, eta prejitzea. Bueno, boltxo bat hartuko tempura prestatzeko. Bueno, eta esan dugun bezala gaina hau dietantzako ez dela honena, zure saltuak gola egiteko, ez da? Asko zaindu behar altzea jaki aldetikan. Azkenean, osasuntxu jan behar dugu, pixua garrantzitsua da goraka joan nahi badegu. Budi gabe. Eta hori, orokorrean alik eta garbien, dita hola estrikturik ez, baino fin egon bargea. Baino adibez hidrato asko jan behar duzu, proteina, bestia, esango izuek utxigora bera nundik noa ebili, edo zure kaxa ibiltzen zea. Pauta orokorrak bai, baino pixkat gura irera gabiltza azkenean fin mantentzen gea, eta beharrezkoa izango balitz, hor bai sartuko liratekela, eta adibidez neska gazteekin edo nik uste gehiago sartzen diala azkenean gramo bakoitza kontatzen garrantzitsua denean hor ja bai pixka gehiago sartzen dela, baina bestela. Adibidez, zenbat pixatzen dekik guain? Nik 70 kilo. 70 kilo, eta goraka juten baiz 2 kilo, entrenatzaria pixatu iteik, kontrolatu iteik? Ez nau pixatzen, baina azkenean nik ere 2 kilo goraka baldin manabi nabaritzen dut, eta gehiago kostaiten zait, eta igual... Askarro jungo, askarro, Iruterdi egin ordez agian 3 egiteitut, eta hor ja bai nabaritzen dela. Ados, bai esan, fini biliberko aiz. Gazta txiki o handi? Gazta hola ondo. Hola ondo, bai, puixketak hola, oso ondo, bota esnia, esne gaina, eta jarriko dugu zutan. Hau behotzen nahi zaigu. Hau listo, hau pure patata, ingo deuna da bitu, hau erabiletela hortzako, bueno, bola jarriko patatak ez eroitzeko. Vale. Hemen berotuko. Oso ondo, jarri zakor, eta ni emango jo martxa. Eta zu guain inbiar diazuna da, gauzatxo bat. Beitu, eskai hau, ingo deuna da. Garbitu, tomilloa da. Tomilloa, ingo dituzu ostotxo horiekatea. Nola iten da errez? Puntatikan atzeak aiten. Vale, puntatik atzeak aingo zu, eta gutxi goera bera 5 makiltxo garbitu, eta ostotxo horiek bertara botako ditugu, bale? Bale. Orduan jake aldetik ondo guaingo, zetzea gehiagi zaindu bihar. Bueno, bai, garbi jatego. Garbi jan, bale. Zerte garbi jan, adibidez, eztek zugu, ze ezin dezu, zoz ezate izu ez jateko? Azkenean gozoa alik eta gutxien, eta pixkat
kantitateakin ere kontuz, eta saltsa gutxi, Tximitzurriak eta mayonesak eta olakoak beste egun bateako, ez da? Egun bat ingo pekatu pixa, esatek gaur igandia, pekatu bai, inberdia. igual lagunekin ateratzerakoan edola, bai, baina hori, orokorrean garbi eta simple. Ados. Bueno, eta entrenamenduak. Zorrotzak dira, asko esigitzeizue? Zenbat ordu pasatzeitu izot gaina? Zenbat gimnasioa, korrika, danetik ite alde? Nik uste orokorrean 4 o 5 ordu entrenatzen ditugula egunean. 4 edo 5, astelenetik ostiralera, bai. Ostiralera o larun batera gehienez. Vale. Eta hoietatik 3 bat izotzean eta 1 o 2 kanpoan. Vale. Eta izotzean goizean ez da oso gogorra eta eguna pasala pixkat gogortzen dijoa. Gogortzen digoa zer? Entrenamentua o lurra? Entrenamendua. Lurra normalean izoztua egoten da. Beti gorra. Beti gorra. Eta bigunia badago... Beste egun bateak utzi behar da. Bai, ez zaigu gustatzen. Azkenean gauza asko egite ditugu. Salto eta piruetez gain guk ere hor patinatzeko moduan egite ditugun giroak eta gauza guzti horiek azkenean lan hori ez da inbeste igual apreziatzen, baina guk hor ere lana egin behar dugu, eta hori pixkate lasaiagoa da. Baina gero, txapelketan ikusten dian programak entrenamendutan egin behar ditugunean hori bai dela gogorra. Gogorra, ez da. Ze gustatzen zaik gehiago entrenamentuak? Pentsatzea gelan gainean ahonian gehiago gozatzen dekela, ez da? O gustatzen zaik gehiago gimnasioa jutia, korrika itia edo olako bat itia? Korrika itea gustatzen zait, baina izotz gainean nik uste hoberen pasatzeten momentua dela. Eta lurrean pixkat aspergarri eritzen zait batzuta, baina azkenean sartu aurretik lurrean berotzea beharrezkoa da, batzutan dantza egin behar dugu, prestakuntza fisikoa indarra o gimnasioan, izotzean ite ditugun saltoak ere lurrean inbar ditugu. Azkenean horrankak eta izterrak egin erabiltzen zuen, baina azkenean gorputz guztia euki behar dekondo, ez da? Gorputz guztia lan egitegu, azkenean nabaritzen da igual kaletik ikustea esatez ostra, haze iztarrak eta gero besoak harin, baina azkenean kirol bakoitza zerreina. Bai, oide, pelotaiak aldean ziz, ez da? Bai. Ondo. Bueno, hemen ibiarkena ikusi zuen, hau ja, erdi urtuta dakau, ingo ekena dek, hemen jarri pure patata pasadoria, hauek nahiko, oso ondo, belarra hauek onea bota, eta ingo ekena dek, patata hau, hemen dikan pasa, bale? Nik botako jatonea, bale? Oso ondo, eta baldakin nora erabiltzean hori. Lehenengo aldia ikusten dena. Bai, bale, ikuste ekena. Benetan nahi aiz? Bai. Ai, ama. Hau, inberdek oneaka, zanpatu. Eta ja, pehautazio genian dana, berri batzea gaitek eta askatu egiten dego, bale? Vale. Eta segi, venga, Bueno, ire kontu. gutxienez errexak. Errexak. Vale, ai, ama. Lehenengo aldia ikustekena, pasa hori, hau de gau egun marka ona aiz. Geo, ordu libreak eta eukitze aldituzu, ose gustatzen zaizu zure egun libretan itia, pentsatzen dut eukiko dituzula. Denbora bakat azkenean lagunekin o familiakin egotea, baino egoeragatik normalean ordu libretan ikasi behar izateet. Ja, guain sasoi txarria nago, bai, ikasen, ema jok eurra guain, porque guain indakua betiako balioik. Orduan ema jok, porque gero askotan beti dago denboa ikasteko, Baina ikasin behar da, nian ikasin behar da. Baina bai, denbora agonean telebista o serieren bat ikustea gustatzen zai. Vale, osea, pixkat, cinefiluare baiz, Bai, eta nik uste gehiago ikasi barko etela sukaldatzen egoera ikusita. Bueno, txukun, goitik etzen direnekin. Guain hartu hau, mingainakin pixka lagundu, eta gero azpila jaso. Vale, hau, hemen india beharra, historia. Bexamelak indako, behitu, ze gauza fundamentuakin, Buah, hau egon berdik, de bizi, esatean. Vale, bi, eta hiru. Hiru hauekin goitugu, plateraratu, eta jarraituko egiten zehamen taldeko esan dugu, hori dana intzak, mesedez, Vale, hain goizkia guain euken entzako, eta gero ingoitu hemen talde guztiantzako. Hau listo, hau ere listo, eta hor, oide, oso ondo. Dana ondo, beste bi bueltatzea, berri aurrea, eta dana aprobetxatu. Vale, guain ite jatenek hau, hemen horrela egin, eta ingo ekenadek, mingainakin dana goxatu eta dana urtu arazi, bale? Hemen jokor lau buelta, bale? Tomatiare behitu zeitxuratea zaigun, Jarrain jo gorkoan. Ja, honi botako ziunek, gatza pixkat, gatza puntu errapatzeko, eta banijua, ontziratzea, gaurko errezeta. A ber, hemen txe, marmolian ingo dugu. Pentsatu gela dela.
ole. Bai. A ber, hartuko jau hau. Kontuz irristatu ez da din. Oidek. Ai, ama. Bueno, eta ze, urrengo lehiaketak, noiz dazkazu, nundin doa ibiliko zea? Orain ja hemendik irailer arte lasaiago, eta irailetik urrengo txai edo martxora berriz txapelketak pixkat Europatik leku ezberdinetan, eta hemen inguruan ere txapelketaren bat bai. Ona, a ber, egurra emate joken, txapelak ekarri honea Donostira, Bai. gu hemen hongo dituk eta irezai. Beitu zak ze pure patata jarra indeken. Nia! Krematua. Ona, indio gaur bai. Hor baki ze falta sakon? Berde pixkat, azkenengo ikutua emateko. Txak, hemen, arginat notarren ikutu hemen bertzio gorrei. Vale, bueno, hemen dakazue, gaurko errezeta. Eundoko aragi bolak, ondo pregiuta, salta errekin, haze pinta, ibai dakekela, pinta erra eta sasoia erra. Eskerrik asko. Agur, laguna, bihar arte.